oso ona, esango nuke politikari guztiekin, eta oraingo zinegotziekin, batzuk ez ditu ezagutzen, baina Marisol gure garaikoa da, maika magostien antzegoen, eta nik gara emana oso ona dakat guztiekin, eta gustatu kalitzeake horrela izatea gero ere, eta harremanak oso naturalak eta humanak izatea politikari guztien artean. Politika dakar aso bat, eta oso desprestigatua, eta bada gure helburuetako bat, EH Bilduen helburuetako bat, berriz ere politika prestigiatzea, azken finean politika arazoa konpontzeko daukaun tresna honena dela, eta etorkizun hobe bat eraikitzeko tresna onena dauko. Arnaldo Tegi esaten zuen lurralde herriko udal gobernu guztietan ez dagoela berdin negoziatu beharrik, horren aldekoa zara zure? Nik uste dut errealitatea diferentia diala eta leku bakoitzean erabakia diferentia hartzen diela eta bueno, gero itzein behar danean ere, ba itzein danekin itzein behar da eta ikusiko dugu. Gu garbi daukaguna da zen nahi dugu Donostiarentzako. Donostiarentzako nahi dugu transformazio bat, nolabait Donostia berri bat imaginatzen dugu, nun kostako ardatza ezaguna, Kontxa eta Ondarreta eta Kursala eta hori danak bere leku auki behar dute, eta be arazo konkretu dituzte, eta hori aurre egiteko ba, plantatzen ditugu soluzio batzu, ba, mugikortasuna, turismoarekin, etxe bizitzakin lotuta. Baina ikusten ditugu beste bi ardaz Donostian, ba, etorkizunean protagonista izango dianak, bat Urumeakoa da, eta bestia orain variantea dienak, eta horti, bueno, aukera asko daude, espazio asko irabazteko herritarrentzako, auzoentzako, eta iteko garapen batzu modu jasangarrian eta orain arte indianen diferentziak.